Bi minutu falta dira goizeko bederatzietarako eta Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia dugu gaur gonbidatu Faktorian. Andueza jauna, egunon, ongi etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Bost urte eta desegin zela, bost urte bete dira, dezente lehenagotik atentaturik egin gabe bazegoen ere. Bost urteren ondoren, Euskadi zein egoeratan ikusten duzu, bizikidetzari dagokionez? Ben ikuste, askatasuna desente asko nabaritzen dela eta batzuek, etaren terrorismoa jasan degun askok, ederki asko nabaritu egin dugu, ez da? Nik uste dut, nabari da, bizi degun ambientea naiz eta ondino ibilbidea egiteke dagoen, nik uste dut desente asko aurrera egin degula, eta oraintxo bertan bizitzen ari garen garaiak, garai oso pozgarriak dira, esperantzako garaiak, eta nire ustez, gure historiaren hain ilunak izan diren urte hoiek atzera lagatzia usteet Euskadiri beste kolore bat emon diola. Minaren, egindako minaren aitortza eskatzen da, sufrimentuen aitortzaren inguruan sortzen diren ekimen desberdinetan, eta sortzen diren eztabaida desberdinetan, askotan ikusten dugu oraindik ere indar politikoak kateatu egiten zaretela. Horrek zer erakusten du? Zer gainditzea falta da? Bueno, ondino bide asko dagoela egiteko eta uste dut hori denboriakin etorriko dela edo behintzat nik esperantza hori badaukat. Logikoki hainbestu sufritu dugun garai hoiek sendatzea ez da bat erraza eta denboria pasako da garai hauek memorian oinarrituta eta baita ere egian justizian eta erreparazioan oinarrituta hori zauri hoiek sanatzea edo sendatzea, ezta. Horretarako logikoki denok zintzo izan behar gara bakoitza berekiko eta baita ere bestioi begira, ezta. Nik uste dut zintzotasun hori eman bar gaitu gaitasuna eta behar den ausardia bakoitzak non egon zen aitortzeko eta bakoitzak bere egia azaleratzeko, ezta, eta bakoitzaren egi horren inguruan benetasko errelato bat egin behar dugu, egian oinarrituta eta egi hortan justizia eta erreparazioaren ondorioz bidea eta elkarbizikidetza lortu behar dugu. Maiatzaren 28ko hauteskundetan duzu orain fokua jarrita alderdi politikoek. Horren aurretik, gaur albiste izango da, Bizkaian Usansolon udal gestora, udal batzorde kudeatzailea osatuko dela, 113. udalerriarena. Alderdi sozialista desanexio honekin kritiko agertu izan da, eta gaur esaten zigun Agustina Izpuru, gestora horretako lehen presidente izango denak, indar politikoekin lana egiten ari direla, lanketa bat egiten ari direla, estatuko abokatutzak jarritako elegite horri aurre egiteko. Ez dakit alderdi sozialistarekin hartu emanen bat izan ote den, zuek jarrera aldatzeko aukerarik ikusten ote duzuen eta Usansolo udalerri izateari bide emateko. Bueno, nik ez dakate alako informaziorik, ala baldin bada, nik uste posgarri xadala gurekin berba egitea, beti prest egon gara berba egiteko, eta guk horren aurka genuen argudioak argia ziren, ez da? Uste Usansolo herri bat izateko baldintza batzuk bete behar dira, eta ontxe bertan legeari eutxita hori esan betetzen, eta guk ez dako hau inungo arazorik hori betetzen baldin bada, eta gainera aitortzia dakat horretarako gitxi falta dela betetzen baldin bada Usansolo herri bihurtzea. Horretan ez dago inungo arazorik, eta ala bada eskubide bat bada, eta kitxo, dinoan moduan hori denboriakin ailegatuko zan, eta momentu ailegatuta ez daukagu inongar osorik hori betetzeko eta hori posible egiteko. Baina nik uste dut elkarrizketaren bidez gauzak desente asko aurreratzen dira kasu askotan, eta espero dugu relazio hori edo elkarrizketa hori martxan ez bada gurekin behitzat, martxan jartzia eta alba dugu guk ere elkarrizketa hortan parte hartuko dugu.
hauteskunde kanpaina atarian jakinda, bestalde, Ana Urtsuegia, Lasarte Orian urte luzez alkate sozialista izan zenak, onartu dituela hainbat delitu udalkudeaketan eta Nikaraguako Somoto herriarekin kooperaziora bideratutako hainbat diru ez zirela behar bezala kudeatu, jarraitu beharreko prozedurak ez zirela jarraitu eta 9 urtez delituak egin zituela. Hitz egin duzu Urtsuegia berarekin egun hauetan? Ez daute berba hain eta printzipioz ez dakat inungo intentziorik berarekin berbaitia, ez da? Alderdi sozialista beti zorrotz izan gara kasu hontan eta gainera momentu hontan jakin bezain pronto egin deguna da Urtsuegia anderea gure alderditik kaleratzia, ze guretako ez da konpatible alako jarrerak eta politikan jardutzea, naiz eta orain dela urte askotan politikan ja ez aritzea eta gure alderdian partez hartzea naiz eta militantea izan. Baina memoria purtsu bat egitea komenigarria da eta esatia dakat ja 2010an alderdi sozialistak hasi zela ikertzen, hasi zela balorazioa egiten, ikerketa komisio bat osatu egin zuen eta exigitu egin zuen gai honen inguruan aztertzia ze gertatu egin zan eta gain era oposizioan egonda ze gogorazti gabe dakagu guk hauteskundeak irabazi genituela eta Eusko Alderdi Jeltzaleak botoa eman zion EH Bilduri guk alkatetzatik kentzeko garai hortan oposizioan egonda exigitu genuen komisio horren bitxartez ikertu ziren gauzak fiskalitatera fiskalari eruatia eta hori epaiketera eruatia. Eta laurtetan etzen gauza bat be egin EH Bildu eta besteen eskutik, ez da EAJ-taren eskutik. Ere, eta azkenengo momentuan alderdi sozialistak esaten zuena egin zen. Bueno, posgarrisa da hori epaitzea eta posgarrisa da egisa jakitea batez be horren inguruan justizia egiteko eta gure aldetik, alderdi sozialistatik, zorrotz izateko eta Urtsuegia anderea gure alderditik kanpo jartzeko seguretako jarrera hoiek onartezinak dira eta gauza hauetan oso zorrotz izaten gera. Meri gustatuko litzaidake beste alderdiak ere hain zorrotz izatea korruzio kasotan edo berein alderdiei salpikatzen dioten korruzio kasuetan. Urtsuegiaren kudeaketaren inguruko susmoak zeudenean ordea, alderdiakaren defentsa egin zuen eta are gehiago Lasarte Oriako alkatetza utzi ondoren ere goi karduetarako izendatu zuen. Erratu egin zen zuen alderdia? Nik ez dakit hango momentuetan zer balorazio egin zan, ez da indizio hoiek hain handiak ziren ala ez nik esatia dakat, ontxe bertan idazkari nagusi izan da eta hori ratifikatuta izan da Ana Urtsuegia gure alderditik kanpo dagoela. Eta nik gauza hoietan oso zorrotz izaten naiz eta oso zorrotz izaten segituko naiz. Eskatu dizuete EAJ-tik eta EH Bildutik baita ere ardurak hartzeko eta tartean barkamena eskatzeko ere bai. Badagokio alderdi sozialistari gai honen inguruan barkamenik eskatzea? Bueno, ez dakit barkamenik emotia exigitzea beste alderdietatik ondo badagoen batzuek egin duten gauzak ikusitza, baina bueno, nik esango dut ez dakadala inungo arazorik barkamenak eskatzeko eta erantzunkizunak hartzeko. Nire erantzunkizuna pertsona hori alderditik kanpo egotea zen eta hori lehenengo minututik egin dut eta alde horretatik nik uste dut zorrotz izan garela. Bestek egin dutenen arabera, gaur bertan ere jakin dugu De Miguelen kasuan epaitu dan pertsona bat eta kondena bat dakan pertsona bat ondino bere lanpostuan dagoela inork ezer egin barik. Nik uste gai hauen inguruan oso zorrotz izan behar galera jarrera hoiek politikatik kanpo egon behar direla eta den denok oso zorrotz izan behar galera. Hemen ez dau balio beste alderdietan hori gertatzen danean zorrotz izatea eta norberak bere alderdian daukadanean beste alde batetara begiratzea. Eskatuko duzu, Jaurlaritza barruan, De Miguel kasuko zigortu hori, oraindik ere bere
funtzio publikoko lanpostuan dagoena kaleratzeko? Bere momentuan ja eskatu genuen, ba, epaitutak eta kondena zuten pertsona guztiak kaleratzia eskatu genuen, eta gaur ere berrizten dugu hemen publikoki, nik uste dut alde horretatik Alderdi Sozialista oso gardena eta oso zorrotza izan da lehenengo minututik. EAJ-arekin zuen kide nagusi denarekin, bai Jaurlaritzan eta bai udalaskotan, ikusten ari gara azkenotan azaleratu direla desadostasun ugari. Ze puntutaraino dira desadostasun hauek guztiak hauteskunde atarian alderdi bakoitzak bere bereizitasunak nabarmentzeko, eta ze puntutaraino da harremanak luzatzen direnean pilatzen den neke baten ondorio? Bueno, nik uste ez da momentu konkretu entako gauza bat, baizik eta nik uste edo behintzat nik idazkari nagusi naizen momentutik, ba, gauza horiek azaleratu egin dira, eta baita ere, ba, Idoia Mendia idazkari nagusia zan momentuetan, guk ezin deguna egin gauza batzuekin adostasunak edo konformez gauzenean isildu, ez da, Alderdi Sozialista bere ahotza dauka, bere kriterioa dauka, bere irizpideak ditu, eta konformez gaudenean, esaten dugu, eta diskrepantziak egoten direnean, ba, nik uste dut ere zintzoa dela horiek azaleratzia eta horren inguruan berbaitea, hori uste dut normaltasun demokratikoan kokatu in behar degula, eta gainera gogoraztia dakau EAJ-ak eta Alderdi Sozialista tradizio politiko oso ezberdineko alderdixak dira, eta hori normalian gertatzen dela, eta hori normaltasun demokratikoa da. Beste gauza bada, batzuek ohitutak ez egotea, gure kriterioa eukitea eta pentsatzen duguna ez esatia, baina gure ahotza daukagu eta ahotz hori azaleratzen dugu, eta ez dago inungo arazorik. Hezkuntza legeari dagokionez, gobernu bileran lege proiektua onartu ondoren publiko egin duzu desadostasuna, aurrez gobernu barruan jakinarazia zenutena, esan duzuen ez. Baina hori ez da egia, guk esan genuen, eta gainera froga bat da, gobernu bat zorretik pasatu baino egun bat lehenago, Idoia Mendiak lehendakari ordeak, Iñigo Urkullu lehendakariari deitu ziola, eta diskrepantziak zeudela, bazekieten batez be negoziaketetan, PSren eta EAJ-aren negoziaketetan, guk hori azaleratu ingenuela. Horregatik esan duz, aurrez gobernu barruan jakinarazia zenutena. Baita ere, sailburuarekin ere berba ingenduan, eta guk bagenekien gauza batzuek, kojuak esango zuena, esan behar zuela. Bagenekien oso garbia zelako gauza batzuetan, zeuela gauzak ondo definitutat, eta hori esan genuen, eta oso garbi izan gera lehenengo momentutik. Ez orain, beste akordioan, basetako akordioan ere, esan genuen. Osea, guk beti gardenak izan gara eta zintzotasunez jokatu indegu, eta horregaitik esan dugu, ondino lana egiteke dakagula aurretik, baina ez genuela oztopatuko parlamentuan egin behar den ibilbidea, eta horretarako esan genuen, baiezkoa eman behar genuela gobernu batzordean, batez ere lege hori, legebiltzarrera joateko, eta alden einean epeak ikusitzaz, ez daukagu epe haundirik, lana egiteko, hori bideratzeko, eta alden einean lege aldi hontan legea ugiteko. Zuentzat, lege horrek bere lege testuan hizkuntza ereduak, A, B eta D ereduak biltzea ezinbestekoa da? Gure ustez, bai, edo behintzat alden einean ereduak aldatzen badira, hori definitu egin behar da. Ontxe bertan ez daude legearen testuan, eta guretako ezinbestekoa da testu hortan egotea. Bai, argudioa badago, ez, euskararen legean badaude, baina euskararen legea da, eta hezkuntza legea da. Eta ereduak berbera baldin badira, jar dezagun, eta aldatzen badira definitu dezagun eta legean sar dezagun. Bestela, hemen momentu batean uste nahastea sortzeko arriskuare badaukagula, eta hezkuntza legea lege oso serio bat da, oso garrantzitsua da Euskadiko etorkizunerako, eta batez ere gure ikasle eta irakasleendako. Beraz, zorrotz jokatu egin behar dugu, gauzak ondo egin behar dira, eta hortan da Euskadiko Alderdi Sozialista. Espero dugu tramitazioan legebiltzarrean posible egitea, eta gauzak alde neinean
geroz eta gehien definitzea eta lege on bat eukitea. Hortan gaude Euskal Sozialistak eta hor egongo era elkarrizketaren bidez bideratu eileike eta politika egiten gauzak ondo irten leikeiz gura baldin badeu. Hezkuntza lege honek biltzen du derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan B2 maila izan dezatela ikasle guztiek bai euskaraz eta bai gazteleraz. Helburu hau ontzat ematen duzue? Bai, zergatik ez, ezta, baina hori... Eta egingarri da B2 maila euskaraz lortzea derrigorrezko hezkuntza amaitzean A ereduan ikasita? Bueno, baina hori ere kudeatu eta definitu egin behar da, eta ontxe bertan legean ez dago, ez da, bueno, gauza, guazen bat definitzera eta gauzak bihar da moduan azaltzera eta egitera eta tekstuan jartzera, ez da, guretako... Euskera gure hizkuntza da, hizkuntza oso garrantzitsua da eta dudarik gabe guretako garrantzi osoa eta importantia daka baita ere gaztelera eta baita ere ingelesa, gure eredua trilinguismoa da eta logikoki bermatu egin behar dugu, ba, ikasketak amaitzen direnean behar den nivela gure ikasleak eukitea, ez da, guretako garrantzitsuena da berdintasuna lortzea, hauxe da, ikasle guztiak ba, oportunitate berberak eukitea eta harata gehiago ikasketak amaitzen dituztenean behar duten emaitzak eukitea, ba, kanpora urtetzen direnean eta merkatu laboralera urtetzen direnean al eta alden eta ba, oportunitate aukera gehiago eukitea, ez da, ondo formatutak egon behar gera gure etorkizuna, Euskadiko etorkizuna, etorkizun onbat izan dadin, ez da, eta hor egongo gara Euskal Sozialistak lehen egon geran moduan, ez da, gure helburua hori da eta hortik ez gara moituko. Epaitegitatik azken aldian epai bat baino gehiago etorri dira enplegu publikoan euskara eskakizunak behera boteaz, azkenengoa izan da Erandion behinbeineko kontratua zuen udaltzain baten kasuan. Epaitegitatik datozen epai hauek zer erakusten dute eta euskara administrazioa euskalduntzeko bidean urratsen bat edo beste neurriren bat hartu behar dela erakusten dute? Nik beti epaitegietatik etortzen diren epaiketen inguruan ez dut balorazinorik egin inoiz, ez gai hontan eta ez inungo gaietan eta ez dut egingo. Guk beti esan dugu euskararen inguruan malgutasunez jokatu egin behar degula batez ere dakagun mapa soziolinguistikoa dena delako eta eskatu egin behar diren eskakizunak ezin direla berberak izan Zestoan edo Azpeitin edo Labastidan eta hori oso argi daukagu eta gainera perfilen inguruan uste dut malgutasunez jokatu egin behar degula eskakizunak ezin direlako berberak izan lehenengo harretan dauen pertsona batendako edo beste erabateko lanak egiten dituzten pertsonendako, ez da? Nik uste dut bermatu egin behar direla gure hizkuntza eskubideak, hori dudarik gabe eta hor ere zorrotzak izango era beti izan garen moduan, gainera guk esatia da dakagu ba, euskararen legearen ere gurasoak garela eta oso arro gaude, baina gai hontan ere uste dut malgutasun apurtxu batekin ere jokatu egin behar degula gai konkretu batzuetan hori moldatzeko eta hori posible egiteko, ze hemen ere lan eskubideak jokoan daude eta momentu askotan hori kontutan eduki behar dugu. Eta uste dut malgutasunaren eskutik eta perfil mistoen eskutik uste dut hor erdibideko bat lortzeko aukeria badaukagula eta behintzat aztertzeko moduan ere bagaozela. Orduan, euskera mantentzen, euskera lantzen, euskera maitatzen eta euskera behar den lekuan jartzen uste dut ere hori posible dela. Espainiako gorteetan tramitetzen ari den etxebizitza legeari dagokionez ere ikuspegi desberdinak azeraratu dituzue gobernu kideek, baina dirudienez hor gerturatze bat izan da, gaur legebiltzarrean onartuko baituzue elkarrekin jaurlaritzari Espainiako etxebizitza legea aplikatzeko eskatzea, hemengo legea garatzeko ze bide eman dezaken aztertuz. Negoziazio luzeak izan dira ulortzeko.
Erraz gerturatu dituzu jarrerak? Bueno, nik uste, bueno, desente asko lan egin degula, baina alderdi guztion aldetik, eta alderdi guztion aldetik esaten dotanean da alderdi sozialista, EH Bildu, EAJ eta Podemosen kasuan, besteetan ez dugu, esebez, espero, lan desente egin degu eta denak uste dut, malgutasunez jokatu egin behar dugu eta borondate politiko osoarekin, eta espero dut, ba, urrengo minututan lauron arteko erdibideko bat sinatzia, ondino ez da hola sinatuta, baina espero dut hori sinatuta egotia urrengo minutuetan, edo behintzat ba, plenoa hasi aurretik, eta uste dut denok argi eta garbi dakagula hamengo eskumenak. Eskumen esklusiboa direla eta baita ere Espainiako korteetan onartu egin den lege hau lege historikoa dela eta horrek ere ba ematen dizkigula aukerak oraintxe bertan ditugun politika askok ba sendotzeko marko juridiko berri bat eukiteko eta gure eskumenak errespetu osoz hartuta beste gauza egiteko aukeria, ezta? Eta hori, ba bueno, aztertu egin behar da eta posibilitate horiek politikoki bideratu egin behar dira. Uste dut hori oso pozgarria dela gainera. Ba, leku askotan, udaletxe askotan eta foru aldunditan ere hori eskatu dudalako eta erramita gehiago eukitea nik uste dut gai ontan oso nurua garrisa dala batez ere gaztiei begira, gaztiei oportunidadia emateko hemen etxe bizitza bat eukiteko ba, presio honian, ez da? Eta uste dut aukera hori eukiko degula niretako historikoa da Espainiako gortetan eta alderdi sozialistak lideratzen duen gobernu honek posible egin duen etxe bizitza lege hau. Nik uste dut oso pozgarria dela, 2015ean ere Euskal Sozialistak posible egin genuen Euskal lege hau. Alderdi Sozialistako buruzagi bezala, ze puntutarainoko presioa sentitzen duzu, maiatzaren 28an emaitza onak ateratzeko, kontuan hartuta askok neurtuko dutela hori, Sánchezen zikloa iraunarazteko edo gainberan jartzeko itzordu bezala? Bueno, momentu oso garrantzitsua da, ez dut esango presiorik sentitzen dudanik, bai, erantzunkizuna, logikoki, ez da. Uste, momentu oso garrantzitsua dela, batez ere, hauteskunde municipal eta foru hauteskunde hauek oso garrantzitsuak diralako, ez bakarrikan Euskadin baizik eta Espainia osoan, ez da, urtean maileran generalako ikiko ditugu eta alternatiba garbi dago, ez da, edo alderdi sozialistaren eskutik gobernu bat eukitea, edo eskuina eta ultraeskuinaren eskutik, esango nuke ultraeskuinaren eskutik gobernu bat izatia eta hori oso txarra izango litzateke Espainiarako, baina bereziki Euskaldun ondako. Beraz, erantzunkizunez dendenok mobilizatu egin behar gera urrengo hauteskunde municipaletan eta harata gehiago posible egin behar dugu ba, gobernu honen iraupena lusatzeko eta urte askotan gobernu progresitza bat izateko Espainian. Bide batez, Bolainosen eta Ayusoren arteko herenegungo tentsio une horrek, nori egin dio mesede gehiago? Edo zenbaterainoko kaltea egin dio Espainiako gobernuaren autoritate irudiari? Bueno, nik uste dut instituzioetan behar den seriotasuna sartu egin behar zaio eta erantzunkizunez jokatu egin behar da eta batzuek argi eta garbi erakutsi dute instituzioa eta instituzioak beren mesedetarako erabiltzen dituztela hori alderdi popularrak lehen dengo minututik egin dau beren historian eta gerian dago bide hori ez dabela bastertu. Kalterik egin dio, honek gobernuari? Ez dut esango, baina oso itxusia izan zen jarrera hori nik uste dut gobernu guztiak eta instituzio guztiak babestu egin behar ditugula eta behar den jarrera uki behar dugu. Netako oso makarra eta oso itxusia izan zen Ayusoren jarrera. Benetan oso lotxagarria. Bolaino saipatuta pasaden astean Gernikan izan zen, Gernikako bombardaketaren urte urrenean, eta gero biharamunean jakintzen memoria gune izendatuko direla batzar nagusiak, bere ministerioak ala izendatu dituela, batzar nagusiek eurek etzekitenean. Ez dira behar bezala egin hor komunikazioak? Bueno, ministeritza berak barkamena eskatu egin dau eta itortu egin dau, ba, agian ba, hori azaleratu edo publiko egin baino lehen ba, behintzat batzar nagusietako presidentearekin, ba, presidentarekin berba egiteko aukeria euki bartzula eta etzuela egin eta barkamenak eskatu zitsunpan. Netako oso pozgarria da lehenengo memorialekua
Euskadin esatea eta bereziki Gernikan, eta uste dut ba, Gernikako juntetako etxealeku oso aproposa delako, hor gure Gernikako arbola dalako, ba, guztion ba, ikurra dalako, baina bereziki askatasunaren eta bakearen ikurra delako. Beraz, nik uste dut leku oso aproposa eta oso politza ba, bakea eta askatasuna eta ezberdinen arteko errespetua ba, aldarrikatzeko. Eneko handu ez, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko, egunon. Urrengo batera arte.